gaurko lehenengo taldekideak ezagutuko ditugu Entol Sarmientoren musikaren doinua. Kantua prestatu dute, eskolan ordu asko eta asko uste dut sartu dutela gainera entseguak egiten, eta onena guztion aurrean kantuan eta dantzan jartzea izango da, beraz txalo bero-bero batekin taula gainean hartuko ditugu. Datu zela! Apa kuadria! Konpondu ditzala azaleko gitzaletan laguntazkoa musikaren doinua. Apa guztiak! Apa! Irabazi edo galdu beti zurekin doa, alegin edo Txalo, bero, bero, beroa! Oso ondo, neskak! Aurrera, aurrera! Guazen pixkat aurrera! Oso ondo, eh? Zelan, zelan geratu zarete, ondo? Bai. Gustora, bai? Bai. Bai, zelan dantza, ondo? Ondo. Ondo, pauso guztiak ondo atera dira, dana ondo? Bai. Bale, eta nervi hori jak endu dituzu, ezta? Oso, oso ondo! Bueno, eta gurasoak bai, badakit etorri direla ona, ezta? Bai, eta ikusi dituzu hortik dantzan ere bai? Bai. Zeni badakit haiek entzaioetan ere bai egonda direla hemen, ezta? Bai. Eta lagundu diezue, zuei laguntza eman dizuet dantza prestatzeko edo zer? Bueno. Zuek asmatu duzue kanta? Bai. Eta gurasoek bakarrik ikusi, ezta? Bai. Oso ondo, neska. Bueno, pues hau izan da gure lehenengo taldea, maia. Ikusi bai. Duzunez badago nibela, ezta? Bai, hoxe indartxu etorri dira gainera, bai, eh? Bai, oso ondo. Primera, matxalo bero batekin, agurtuko ditugu hauek, erikekin batera.